Soraluzetik Bergarara arteko antxintxika krosa izan dugu gaurkoan, 19. edizioa eta handbikeak izan ezik patinatzaileak eta korrikalariak heldu dira helmugara. Ikus dezagun egunak zer eman duen. Giro handixen ostien, Soraluze Bergara, irabazteko asmoz? Ez da bentau, ez. Giro handixen ostien ja deskantzuen nau, eta bain atalde pasa bat, disfrutau eta listo. Zaburat, girua gatik etorten da jentia, lagun artien egotera, lasa itxera. Bueno, olako proba bat be bada eta komeni, olako probak egotia, ezta? Bai, guzti zadoz. Pizkate hori, girona egoten da, lagun giru edau, eta hori, karrerak bai biedi olako kisetia, ez? Beti ez da kompetiru eta beti ez da ratope fatia, así que... Xabi Gaztañaga, gaur patinen gainean, Soraluzetik Bergarara, ze asmokin? Ez dakit, korrika itxia eta, ondo teatzen da, gutxinez hori. Bidegorritxik juten da tramo bat, labana igual izaten da, eta kontuzin biherreko lasterketia, ezta? Lagankorra dago, egia esan da lagankorra dago, nik honea etorri gagointxe eta lagankorra dago. Baina, bueno, ni bigarren alditxa da itxeotena, eta polikingo, Osea, ez dakat irabazteko aukerarik eta zebez, osake... Bueno, gaur urteroko zitia Mikel Crespon omenez itxen duzuen karreratxoa bai, eta gozatzeko eguna behizaten da, eta oroitzeko eguna bai, ezta? Bai, sentimentua pilpilean eruten ditugu, eta guri esmua da, itxia, baina zentzu horrekin, ez irabaztea, por supuesto. Ez, gure noa esatia. Guk gara kotxesko dako lagun handixenak. Nondi zatoz? Gasteiztik. Gasteiztik, lehenengo aldiz, ez? Ez, Zazpigarrena. Zazpigarrena, ja. Bai. Bueno, makina bide errinda orduan, bidea ondo ezagututa, eta zein da gaurko helburua? Gaurko helburua denbora on bat itea eta alba da podiumen sartzea. Bueno, ez dakit ikusi duzuen gainontzeko lehiakideak, aurten esan dago igual patinatzaile gutxitsua da zela, baina bueno, irabaztera horrein dako, hobeto. Bai, genek igun eguraldi honekin, jendia pixkat etxeen gelditzen dela. Baina ere polita da, ona gerturatzea eta hemengo lasterketa herrikoiak sustatzea. Eta beti esfortzua egiten deu eta alba da batortzen gara. Lagun artien egotera eta bueno, pixkat entrenatzera bai, aurrera begira datozen karrerei aurre itxeko, zeubik, zertara zatoze? Parte hartzea, besteik ez. Bai, ez dut korrika asko itxen, baina izan da, itzakisakin apur bat elkarren artien entrenau, eta atzalde pasa diferente bat itxeko, gu lagun artien. Osa, etorkizunien beste karrera baterako entrenetara bez, osa, atzalde pasa. Bueno, nondi zatoz? Ni Lasartetik, baina Tolosako irristak ataldetik. Lehenengo aldiz, Soraluze Bergara itxeko asmoakin edo ez? Ez, badio urte batzuk ite genula, baina lehen urtean justu ezin izan genuen, da jorten berriz zen. Zerako ibilbidea da? Bastante jinkanaria zen, herrikoia da eta hui guzta ez zaizkigu, baina berez abiadura patinajeko probatako nahiko berexia dela esan dezakegu, ez da normalena. Soraluzetik Bergararako bidea izaten da, 10 kilometro ingurukoa, eta parte hartzaile kopuru ikusitza arrakastatxua izaten dana, baina beti be asko errepikatzen da bien karreria, segati da hori? Bueno, Bergaran bere kutsua dauko karrera honek, ja iraia ziratik hasten da jentia galdezka, noiz izango dan, eta hemen deba barrena edo deba goiena hontan, izena dauko karrera bat. Eta karrera oso herrikoia da, aurten bez datorrenan korrikalari ezagunik, ero iesko irabazlerik, baina guk gure duna popularra izatea eta kirola sustatzea eta hori lortzen dugu. Horra rollerrak patinatzaileak 30 lagunetik gora, Antxintxika krosaren 19. edizioa oazten lehenak eurak izan ziren, lastima urtengo edizioan ez dugula handbike ordezkaririk izan, eta diogun moduan horra patinatzaileen irteera, eta urten ere gasteiztar bat izan dugu protagonista Aitor Bakaz, zenbatetan irabazi duen gizon honek Antxintxika krosa, eta urten ere bera izan zen lehenengoa 20 minututan egin zuen lasterketa,
Antxintxikako podiuma esaten ari garen moduan ondo baino hobeto ezagutzen duen laguna, bigarren sailkatu zen Simon Villalobos, 20 minutu eta 26 segunduko denbora eginda, eta hirugarrena izan zen Julen Urkizar, 20 minutu eta 31 segunduko denbora eginda. Emakumezkotan berriz, Andrea Acosta izan zen garaile, eta justuan irabazi zuen izan ere helmugara iristear zela erorikoa izan zuen Irala kalean. Eta horra korrikalariak, ia 400 lagun, irteera puntu horretan, Soraluzeko irteera puntu horretan, 320 bat iritsi ziren helmugara, kuadrilla ederra aurten ere Antxintxika cross horretan parte hartzen, eta hor, behin baino gehiagotan dioguna, bakoitzak bere erritmoan 10 kilometro dira, ez da lasterketa luzea, baina betik gora egiten den proba bada, baditu igoeratxoak, eta hasieratik indarrak ondo neurtzen ez dituenak, Bergarara arteko bidea luze egiten zaio. Korrika egiteko temperatura ona, zorua ere tarte horretan ziku, Soraluzen lasterketa horretik etzien euririk egin hori eskertu zuten korrikalariek, baina egia da Bergarara iristear batea bereziki patinatzaileek zorua labankor aurkitu zutela, eta lehen ere aipatu dugu, ezustekoren bat edo beste izan zutela, lurrera erori zenik ere egontzen, besteak beste aipatu dugun Andrea Acosta emakumezkotan lasterketa irabazi zuen patinatzailea, erori egintzen etzen bakarra izan, 3 metrotara, helmugako zintatik 3 metrotara erori zen, bigarren sailkatua Amale Mujika izan zen, 23 minutu eta 54 segundotan egin zuen Amale Mujikak lasterketa, eta hirugarrena berriz Oiana Unamuno, emakumezkoen patinatzailei buruz ari gara. Horra irudiotan, endikadonai, beste urte batzuetan podiumean ikusi izan dugun korrikalaria, aurten lasaiago Domekan Lasarteko krosean ere parte hartu zuen, eta horra Joseba Azkarate duela 3 bat aste, 3 handiak mendi lasterketan podiumera igo zen Arrasatearra. Beste ritmo batean ere ibiltzen badakitela erakutsiaz, eta poliki-poliki atzetik aurrerako bidea egingo dugu, lasterketa irabasteko hautagaien talderaino, aurpegi ezagunak ikusten ari gara bidean, Garazia Basolo, besteak beste Ikaskin Trail irabazi izan duen emakumezkoa horra, Miren Josune Bikuña triatleta oñatiarra, edo Itxaso Plaza, ziklista hau, diogun moduan, asko euren kirol jardueratan denboraldia amaitu, eta Antxintxika krosa egiten 3 kilometro daude Soraluzetik Osintxura arte, eta hauek bertako irudiak dira. Osintxun, zela ez, Osintxuarrak animatzen, hori ere segituan ikusiko dugu, eta poliki-poliki taldeak multzoak aurreratzen, eta azkar korrika egiten dutenengana gerturatzen. Horra Osintxuko irudiak, jendea hor txapela jantzita, aterkiak ere zabalik eta zorua bustitzen. Patinatzaileen dakoe lanak Osintxutik Bergarako zatian, diogun moduan lurra labankor zegoelako. Dano bat lantegiaren atzean, poliki-poliki aurrekoen taldera, segituan harrapatuko dugu lehenengo emakumezkoa Ainara Uribarri. Horra iaz ere lasterketan izan zen, eta urtengoan azken orduan erabaki du lasterketan parte hartzea, eta seguru estela damutu oñatiarrak iaz baino 2 minutu gutxiago egin dituelako. Aurpegi ezagun gehiago ikusten ari gara, Jerai Barela oñatiarra, 341 bat zenbakidun dortxalarekin honek ere erakustaldi ederrak eman izan ditu korrika, besteak beste Arrasate Oñati lasterketa inbatetan irabazi duen gizona. Osten gara ba, korrika dabilela ikusteaz, irudiotan Aitor Hernandez Orue Sagasti hau ez da debagoien darra, baina bai Soraluzekoa herrian hasi zuen lasterketa, eta bere izan zen herrikiderik azkarrena. Aurpegi ezagun gehiago Mikel Arregi irudiotan Antzularra 54 zenbakiarekin, gutxigatik etzen 10 onenen artean sailkatu, 11garrena izan zen Arregi. Hain zuzen 10 onenen artean ze postu tokatzen zitzaien erabakitzea talde honetan egon zen jokoan. Xavier Lete ikusten ari gara irudiotan, eta talde horretan erritmoa jartzen Arrasatear bat, Josu Uribarren 330 zenbakiarekin, 318arekin, Ibon Badiola hau Ondarrukoa, aurrerago 125 zenbakiarekin ikusten ari zaretena, Sergio del Palacio hau ere Arrasatearra,
eta guztien artean aurretik abantaila hartuta, lasterketako protagonista bergarar bat aurten etxean geratu da txapela. Xavier Labakak irabazi duelako lasterketa irudiotan dozuen gizonak eta abantaila ederrarekin gainera. Horra, Xavier Labaka Mekolalde inguruetan, hor ikusiko dugu lehenengo erreferentzia atzean zelako tartea ateratzen zien urrengoei, hain zuzen 26 bat segunduko tartearekin irabazi zuen lasterketa Xavier Labakak. Horra, dano bat parean gurutzatu egin ziren aurretik zijoan Labaka eta ondorengo taldea, hemen 6 bat, 7 bat lagunek jarraitzen zuten lehia estu horretan. Hor Labakak abantaila handiagoa zeukan, baina Bergarara gerturatzen joan zen neurrian indarrak ere xahutzen joan zitzaizkion, eta utzi gora bera hortxe daude lasterketako 10 onenak. Xavier Labaka, Sergio del Palacio, Ibon Badiola, Julen Etxebarria, Josu Uribarren, Jon Unzueta, Unai Barruetabeña, Imanol Barruetabeña eta Xavier Lete. Gaizka Sotil ere 10garrena talde horretan. Horien arteko borroka izan zen 10 onenen arteko sailkapen hori erabakitzeko, eta diogun moduan Xavier Labakak ez zuen borroka horretan ezer jakin nahi izan. Lehenago eman zuen kolpea, lehenago aldatu zuen erritmoa, oso indartsua hasi zuen lasterketa, aurre hartu zuen eta ikusten ari zareten moduan bakarrik egin zuen Antxintxika Krosa. Tarte handia bai behintzat. Ondoren Bergarar arteko zatia luzea egin zitzaiola aitortu zigun, baina bejondeiola Bergarar honi lasterketan parte hartzea eguenean erabaki zuen, lasterketako antolaketa taldean egon behar zuelako hasiera batean, baina antolaketa taldeko ardurak aitari utzi eta dortxala jastea erabaki zuen. Segituan bueltatuko gara Labakarekin, bitartean horra patinatzaileak, Aitor Bakasen eta Simon Vilalobosen arteko esprinta, Julen Urkizar helmugaratu zen 3. Horra Josu Arana ere helmugara iristen 4. postuan, eta emakumezkotan lehen aipatu dugu lasterketa irabazi zuen Andrea Akostak azken metroetan izan zuen istripu txiki hori, erorikoa izan zuelako. Horra, ze labankor zegoen lasterketan tarte hori, lasterketa irabazi bai, baina seguruenik zapore gazigozoa utzi zion azken tarte horrek lasterketa horrela amaitu behar izateak. Erlojuak 23 minutu pasatxo erakusten zituenean, emakumezkotan 2. Amale Mujika izan zen, eta Oiana Unamuno 3. irudiotan ikusten ari garen moduan. Eta segituan bueltatuko gara gizonezkoen korrikako saiora, izan ere horra Xavier Labaka Bergarako sarreran utzi dugu. Oraindik ere atzean ez da inor ikusten, ikusi zelako abantailarekin irabazi zuen Labakak. Hemen 2. sailkatu zen Sergio del Palacio arrasatearra, 26 segunduko aldea 2 korrikalari hauen artean, eta podiumeko 3. postuagatik borrokan 2 ondarroar, Ibon Badiola eta Julen Etxebarria. Horra Uribarren hau arrasatearra, ondoreko taldean besteak beste Xavier Lete Oñatiarra. Horra, eguneko protagonistetako bat, berezia, zalantzabarik herrikideen artean, Bergararen artean lasterketa irabazi zuen Xavier Labaka, helmugan lehenengo 32 minutu eta 20 segunduko denbora eginda. Horra, helmugan esfortzu ederra eginda, Antxintxikako taldekideen animo eta zorion mezuak jasota. Horra, Sergio del Palacio eta 3. Ibon Badiola. Iazko denborekin alderatuta, aurtengoak marka apalagoak izan dira. Iaz maila oso honeko 2 korrikalari izan genituen, Ekain Larrea eta Aitor Mimentza. Horiek beste maila batean daude. Ekain Larreak minutu eta erdi gutxiago egin zuen iaz, aurten Labakak egin duena baino ez diogu inundik inora Bergararrari merituak enduko. Horra aurtengo gizonezkoen podiuma, Larrea berriz Lasarteko krosean izan zen domekan, eta euskal korrikalaririk onena izan zen. Eta Ainara Uribarri bai, honek iazko marka 2 minututan ondu du, mendi lasterketen denboraldia amaituta, atxedena ere hartu du, hasi da 2026ko denboraldia prestatzen eta ikusten danez lanak aurreratuta ditu. 4 zenbakidun dortxalarekin, Oianes Arasketa 2. helmugan, hau ere mendiko lasterketetan nabarmentzen da, eta triatleta bat podiuma osatzen Miren Josune Bikuña Oñatiarra, sailkapenean 3. postuan.
Honendako ere taldekide izandakoen partetik bezarka da. Garasi Abasolo laugarren postuan emakumezkotan. Eta segituan ikusiko dugu podiuma osatu zuten 3 emakumezkoen irudia. Ainara Uribarri, Oiane Sarasketa eta Miren Josune Bikuña. Bitartean, horra Itxaso plaza izan zen 5. emakumezko azkarrena. Jaberra baka, zela junda, gaurko lasterketia? Bueno, eixa esan guztu baino beto. Egualdi honekin guztak horrik etxot, eta ez ustien, ez dakit, ez ustien guztu sentiunez, da irabazi. Etxien jokatuta gainera, ezin beto? Bai, eixa esan nire asmoa fuerte irtetia zen, eta jendeak agar nola erantzatu zen, da hasiatik irten da ja tarti eta bat, ez nean espero, eta esan dut, ja amendik jo fuerte eta aldoten nire arte, eta suertia eukit, eta ondo gunda, eta bukare arte guantot. Etxekoa zara, baina baitxabe antolatzaileen taldien ibilitzakoa gaur egun ez dakit zabitzen? Esaten motute ostegun iluntze arte voluntario bezala nagoan apuntauta, eta azken orduko ez uste baten ondorixoz, eta Aitxai eskerra, Aitxa voluntario jarrian ere partez, eta ostegun gabian apuntauta eta gamintzen no. Así que ezin eskejo. Bueno, Ainara, sorionak lehenengo eta behin. Azken unera arte ezakitzun etorriko zinen edo ez, azkenian bai, eta garaipena, pozik? Bai, gaur goizean erabaki dute urte noez, da azkenian balora dut urtetia, eta pozik, iasko denboria 2 minutu baja dut, espero baikua, eta oso guztua gisa esan. Karreria hasi bezain pronto, Eurixa korrikalari batentzat hori ona da, ez? Nik uste honetza bai. Nei egualdi txarrak eta Eurixak eta onura ekartu ez. Bueno, Sergio, zelan junda gaurko lasterketa, podiuma, 2. sailkatua, ez da gutxi? Bai, ez nauen espero, baina azkenien, pizkanaka aurreratu naz eta 2. Ondizio ona gaur, korrik egiteko? Bai, eta euria, freskito, ondo. Oiane, 2. sailkatua garran, txitxika lasterketan, lehenengo alditze egin jozula zauztezu, eta zelan banda? Bueno, bai, 2. eta egisa esan da oso gustora posik. Ez neban espero, indoten denbora, oina hasi naiz asfaltuan, eta lehenengo karrerak, lehenengo sensazioak, eta egisa esan da ez neban pentsatzen indoten denbora itxi, orduan alde horretatik oso posik. Oin freskatu dau, baina zuek berotan fango zitzien, ez da? Bai, egisa esan da bai. Azkenean 10 kilometro dira, karrera motza da, ordu bat azpitzik, orduan olako karrerak beti dira, berotu on bat hartu eta irribarriak betara sartzia. Ibon Ondarrutik eta gaur 3. sailkatua, zemoduz junda probia? Oso gustora, rekorri asko gustazta, da lehenauko bidarretorrina eta oso posik. Takit, lehia bizitza gondan, hor podiuma osatu duzuenen artean. Bai, hor pare bat grupo bat junga, gerranda azkanin 3. jatena, oso posik. Josune Antxintxika Krosa gaur, zemoduz joan da? Nahiko ondo gisa esan, eguraldi aldetik, nahiko respetau da bai, pino bat eurixen jo, baina niri eurixekin gustora egiten dut, eta ondo, bai, gustora. Ibilbidea, ez da barrizkutxuan, bidegorri bazterra be, labanak egoten die, erorikoik ez dakit egondan. Leku batzutan bai zegoen pilo bat, labantzeko hola pixka eta arriskua, baina, azkenean leku horretzen pilo bat kontutan joan, baina bai, ondo. Ez da lehenengo aldizia Antxintxika Krosa itxen duzuna, eta podiuma aurtengoan, ez dakit, Podion aztot ustot inoiz inotenik aurten lehenengo aldisa. Hori baita izaten da, aurretik zeintzu dauzen arabera. Zaketzen nik badakin nun hauen eta segun zein datorren, baina gustora. Aitor, lasterketa aurretik egon gara, eta garaipena, pozik? Bai, oso pozik. Gainera etzek egun guk, baina behin baino gehiagotan irabazitakoa zara. Bai, hemen lehenengo aldiz 2016an etorri nintzen, eta gero, ia edizio guztietara etorri naiz, eta ia guztietan ere bai, irabaziet. Zer moduz, gaurko probia? Gaurko proba berezia zen, lehenengo tramoa oso guztita zeon, gero behin osintxu pasa degunean pixkat hobeto jarri da, baina ez da izan dikarrera sartu garen arten, nun lehenengo paloa jo degun, eta ja hortik aurrera bastante seko onda. Gero, hemen bergaran sartzean euria hasi da, eta hor jokatu indegu azkenengo paloarekin. Andrea, zorionak irabazi duzu gaurko lasterketa, baina helmugaratzean eroriko txikia be izan duzu, ezta? Bai, helmugara iritsi naizenean patineteko gurpilak altzadarrian sartu zaizkit, eta lurrera joan naiz.
nola joan da gaurko lasterketa? Oso ondo ibili naiz, lasterketa eroso egin dut, eta euria egiten duenean ez naiz batera eroso ibiltzen. Baina Bergarara iristean euria hasi da, eta ahal izan dudan moduan amaitu dut lasterketa. Top 10 ez dakit, gero irudixak behitu biko, baina nahiko, bueno, lehelenetik bastante gertu. Elmugaratzea gaurkoan, Ander, ze moduz? Lehena urrin da, baina niko zelan txoten korrika guztora, nire karrerakin guztora geratu naz. Zelan fan da karreria? Ba, ondo, kontroletan hasi naz apur bat hasieratik, eta gero bukaran indarra apur bat nakonez, emuntzat eta super ondo urten jan. Paseutxo bat emuten da, Saluzetik Bergarako, baina aldapatxoa badago, ezta? Bai, emuten da, janioa dala, baina keba, gorutza doie, denbora ana, baina, bueno, ondo, regulan bien. Moen berrekoak gaur hemen, eta kartel da guzti? Bai, beti aprobetxatzen dugu aldarrikatzeko garen aukerak, eta gaur azaruak bat izan da, gaur hasiga bigotetxu balagatzen, eta bai. Urte doitzen du karreria, eta tokatzen bada azaruan, aprobetxatzen dugu hortarako. Zer moduz junda, lasterketia? Ondo, nik patinatzen indot eta ondo junda, jauzi naiz, baina ondo. Penia da guretzat bustixea egotia. Bergarako bat eta segurako bat, bidiak erakusteko lagunak arri dozu gaurkoan? Bai, klaro, bai. Klasekoa deu eta ordu anima benga. Zer moduz junda? Bueno, ondo. Pizka zurritu deu, baina ondo. Eguraldia proposa korrikarako? Bueno, eurixakin, sin más. Eguzki baino beto, be. Bai, hori da. Elburua zein zan, elmugara iristia, podiumera... Desde elmugara ondo, eta jazta bete da. Posatuta beraz. Bai. Espuru be, hemen nola ez, urteroko itzordua, ezta? Bai, esan dozte bestela ez da bela organizauko eta orduan etorri behar, bai. Edizio danetan ibilitxako ero, ez? A ber, lehenengoan egon itzan eta gero beste mordo baten bai, fallauko neban pare bat 3 bat aldiz ero. Baina bai, ez dakit aurten 20garrena ero da. 19garrena? 19garrena, bai, geixenak. 15, 16, bai. Ondo inozu? Bueno, gero eta geixo kostatzea da, Eta gainera, pizkat lezion dut ebil naiz da ez dut ondo entrenauta. Bueno, joan den urtean baino 4 minutu gehiago egin ditut, baina bueno, datorren urtea gutxitxu. Antzuolatik eta gaurkoan pelotan ez, gaurkoan korrikan? Bai, gimnasia nota igotzeko nota hausara karreria bukatzia orduan parte hartu dut eta saiatinga eta bukatin du behintzat. Lehenengo aldixe etxosuna ez? Bai, lehenengo aldixa. Eta bueno, hasieran azkarra ziga eta bukarerako pixka gogorra inda. Ibilbidea ezagutu zauen? Ez, edixe esan lehenengo aldixa egin dutera, baina ondo seinalizeu eta zegoen orduan arazoik ez dut euki. Gogorra izen da, egualdixa proposa, ez? Bueno, hasiera batian bero neba, baina bain bukaera aldian herrira sartutakoan aize gehiago eta pixka toztuta. Bueno, Jon, zera, fanda? Ondo, egisa esan lehenengo aldixa, Saluzetik Bergarako egiten gebela, eta egisa esan oso guztua. Edarra ibilbidea eta girua bai, así que... Entrenatu etorza? Bueno, gabitza apurtxo bat, eta torren domekan biobia itxeko asmotan gauz, orduan, apur bat lehenengo dorsalan ez izateko, horretik etorri gaurruna. Askondako izeten da, ez, behobia aurretiko probia, apurtxo bat, soltetako, zeusetako, asko torten zari hona, ezta? Ba, nik uste baiet, azkenian norbea bere aldetik da bilenian dabe, segunan arabera eta erritmua eta oso ondo ez dakitzu, eta holako proba oso ondo dago, neurrixa be horixe erdixa, eta erritmo apura hartzeko, eta jakiteko, urrengo domekan nor bere buruat izerre espero. Nagarro eta bainat, urteroko itzordua, ez da gaurkoa? Bai, urtero tortenga eta izerri batu dota, disfrutau eta bixe. Mikelen omenezko lasterketatxoa bepada, ez da? Bai. Horregatik etorten gara, ni bintzat urtien karrera bat ingot eta hau izango da, jaitzen jarraitxukot. Etxekoak etorten die, kuadriakoa bai, laguna bai, gertuko epe bai, eta, aurretik inoen elkarrizketetan da, ostien inoenetan be, hoixa aipatu da, ez? Badala gertuko lasterketa bat, lagungiruan itxekoa eta ez gehiago. Ez, konturak eta masa, txabalta eskoitza Mondragoko jende mordo bat ortena, eta nik uste dut horregatik apurtxo bat izango gala, atzaldian da, ambiente polilla eta aprobetxetan. Elmugaratziakin nahikoa edo preparatu etorri zarien? Elmugaratziakin nahikoa. Bueno, parejan inozue karreria, zer moduz junda? Ondo, espero baino beto nik uste dut, bai. Jendian animoak eta leku askota? Hemen herrixean pilia, bai. Eta birian jendia ibili da animetan? Gutxitxo, baina bueno, bai, zehose bai, onda, bai. Elburun batekin ero etorri zaria gaurkoan, ero? Bukatzia, oindala urte bete arte etxeran korrika egitzen, bai. Anima binozu? Bai, bera, bastante. Berai esker, bestela, bai. Garazi, ze moduz gaurko lasterketia?
Ba, oso ondo panda. Disfrutautakoa, lagun artien indakoa, eta, bueno, Mikel Oroitzeko eguna, bai. Bai, hori da, bai, urtero etortzen gara karrera ontara, eta, bueno, ba, urten be hemen, gainera antolakuntza be oso ondo goten da, eta, ba, urten behin dugu. Eta mendixan eta asfaltoa beste iguala, Ez, mendixen errestuak izaten dira gauza, baina, bueno, tarteka, ba... Eneritz, bueno, antolakuntzan izenien, ze moduz junda gaurko lasterketia? Oso ondo, oso posik, uste dut jendia generalean oso posik egon dela, hor momentu baten eurisa induzku, patinera endako hor jarrea pixka peligroso, baina gisa esan da aurten da oso ondo, umiak inoiz baino gehiak, korrikalaritzak aspaldixan eukidugu gehiagoan, osea, ondo, posik, oso posik. 19. ezinoa aurtengoa, 20. berezisa, aurrik ikusten dugu? Bai, gaur lan metan gauzela, Ritxarrei begiratu ez datola, eta esan tatostia, datorren urtien 20. Baina, bueno, bai, zeo zerringau, gisa bertigo gisa emuten dauela, baina, bueno, posi gauz, urtetik urtera, ba, ondo urtetiak be motivazio puntu hori muten dotzula, eta, bueno, ingo. Eta, Neritz, eskerrik asko. Zuei.